Kontuak orain Bermeon, gaur ireki dute berriz ere Aita Guria baleontzia. Gaurdanik beraz, herritarrek zein kanpotik datorrenek 17. mendeko balea zaleen bizimodua erakusten duen baleontzia bisitatzeko aukera izango dute. Baina ez hori bakarrik, bestelako jarduarek ere antolatu baitituzte. Lagunak Bermeoko portura etorri gara gaur, gustu guztiarekin gainera izan ere badakizue zaborren hausia. Ibol, gaur zaborrak ez. Gaur ez dugu zaborren gainean hitz egin behar. Konforme orduan baleontzi bati buruz hitz egingo dugu. Aita Guria baleontziak gaur ireki du bisita epea eta uste dut asko merezi duela bertara joatea. Gozen, etorri nerekin. Itxasontzi hau izan, herritarrei erakusteko zein zan bizi hemen lehengo bale saliena. Azkanien arrantza herri baten bizi gara, eta asko kestakigune edo ez dunez jakin orain dela gitxira arte da, zelan Euskaldunek orain dela urte asko hasi ziren itxasora juten diru ekarteko. Horregatik 16. eta 17. mendien aktibidade ekonomiko garrantzitsu bat izan zen balien arrantza, herrizek aberaztuteko eta azkanien jaten ekarteko etxera. Eta itxasontzi honegaz saiatzen garen apurtxu eta erakusten Euskal Herriko jentiari eta kanpotik datozenari gure arbasuek zelako bizi jokin zabien eta seri esker bizi garan gu gaur egun bizi garan moduen. Oso balientiek ziela, azkanien emetik eta ternuarako bidaizetan hilabiko bidai bat izaten zen lurrik ikutu barik eta itxasotik nabegaten, 4 hilabete pasaten ziren hotzan dizetzen zauen lurralde baten eta beste hilabi bueltan. Hemen ikusten dituguna dia pizkat, balea izatzeko orduan erabiltzen zienak, gero beste arma desberdin batzuk erabiltzen zituzten, gehizan bat besteko, bai piraterien eta aurka, eta beste itsasontzi batzun eta aurka, baina hemen ditugunak zehazki dira arpoiak eta txabolinak, txikiak eta handiak. Eta arpoilaria joaten zan txalupan puntan, arpoia hartu eskuekin, eta jaurti, indarrez, indarrez besterik espien eukiten, orduen bai bota arpoia birikietara, beti zauritzeko balea. Izatez Euskal Balea, haiek izatzen zuten bale mota, Euskal Balea zan eta bai zan geldoa, ezen erasokorra izatez, bale bat, azken finean, mobitzen zan indar guztiaekin, pisu guztiaekin eta izatzaekin eurrera atatzera, orduan oso arriskutsua zan. Orduan pirateria bazen, etzen kondaira gehiago da, zein da realitatea hor? Bai, bazegoen, pirateria bazegoen, eta jendea, baleontzi ikusten datorren jende askotan harrituta geratzen da, zelan, kainoiak eramaten zituzten da, gutxi, 4-6 kainoi eramaten zituzten. Egia da ere, nahiko prozesu geldoa zala kainoien histori hori. Iraitz, zukaldean gaude, nolabait izateko itxasontziaren bihotzean, ez da? Bai, alanda, hemen bidea ilusioak esaten ziren eta denpora eskorako alimentu erun bizan, orduan hemen dakuz makailuek gatzetan eruten zienak, okela satizepe bai konserbiak ezagun irauten denpora eskorik eta lortu bizan bai bideen arrantzan egin, arraine lortu, eta edateko zagarda eraten zen kupelatan, gurek ezagun aguantaten denpora eskorik eta. Baliontzizetako balizue edo bidaien mamine hori zan, balien koipie lortu, egozi galdara handi batzutan eta hori zue lortu. Esaten da, itxasontzi, olako neurriko itxasontzi baten kargi ezalak itxigora bera 1.200 kupelekue, eta kalkuleko bakendu horren balizue orduko merkatuen zozer baliokidie gaur egunera, gaur egun guretzako 3 milioi eurok balizue dagoena edo 6 milioi eurok balizue dagoena, izango zen olako itxasontzi baten kargien balizue. Oso polita, bai, interesgarria, eta alperre oin baino harin jau ikutsitxokin hau, hasi eran, barri zute egon zanien, barri egon zanien. Eta, bai alanda guzti bere, lan apurtxo gogoratzeko zelan, Bai, ez dute zenuten ze ikastoligaz eta etor nahi gehizautan da orain oso hau entzun dut bideuen. Apurtxo bet, ez da mangu mobiduin jaz, ikusitze euren bizimodue hain gogorra kapasake. Da apurtxo bet imitzen hau arro, da esperantza modure moten doz bebai, orduen holan aurrera urten badu, hauntxepe urtengo dule, eta burue beti okin bidule, Euskaldun modure kapasak ari zelakon buru koizen. Gaur ere denboraren makina hartu eta 5 mende egin dugu atzera. Itxasoa zeharkatzeko, idazteko luma, konpasa erregela, iparrorratza edo kataleixuak bakarrik erabiltzen ziren garaietara. Pentsa zerrote zen esaterako Bermeotik atera eta 9 hilabeteko bidaiariekin bueltan bizirik etorriko ziren jakin gabe. Bolaretan halako jendearen ondoan ondo eskaza sentitzen naiz. Aita Guria baleontzian Ibon Gaztañazpi, Euskal Herria zuzenean. Matxinatu egin gaituk eta eamantzak ontzila nik esaten dedan tokira. Zatzikume zarrera.